Ongi etorri, Ilaskizu dakizu otordu batzuk askotan egin behar izaten direla alabearrez presaka. Bai. Igual zubi zaudela zerbait jan. Horrela demorari gabe. Bai, presaka igual bero egia dago, erre egiten zara. Mi luze ez da alako, Mi luzen, mailan esertzen gara, gozatzen dugu, jatekoaz, ondorengo sobremesaz eta izketaldiaz ere, bai. Templez eta lasai, hori da. Ze sobremesa baterako ematen dute gure lehiakideek, esaterako, Jone eta Eneko. Ze badara matzazu egia saio batzuk gurean, Gaurkoa 6garrena, 824 euro pilatuta, otordu bat egiteko, edo? Bai. Hortako da. Hortarako da? Bai. Benetan? Bai. Mi luzetik irabazitako guztiarekin? Jatera eta edatera alden toki guztietara. Baina, alden leku guztietara, edo asmoa da herritar guztiak gonbidatzea bazkari batera? Erratzuarrekin izan duzu hori? Ez. Ez. Vale. Bai. Kusiko dugu. Ados? Joneri zalantza, Momentuz garrantzitsua dirua irabazen jarraitzea, ados? Animo, Aikote. Bueno, Eneko Ruben, ze moduz? Bigarren egune, gure mutilentzat, Portugaleten non Zunzunegi institutuan. Bai. Irakasle, ikasle danak zoratute, klaro. Bai, a ber... Bai, ez da? Baina, lehen ere bai. Horretik ere gehiago zeuden. Orain gehiago. Orain gehiago, orain plus bat. Irabazi dute. Eneko Ruben, posik, gaur be? Bai. Lanerako gogoz? Bai. Ongietorri. Ea ba, eta bikote berri bat gurean, Maitanetan Nerea, Maitane Zizurkildik, Nerea Zarauzarra, unibertsitateak batu zaituzten, nolabait, ikasten ari zarete, Maitane? Ikusentzunezko komunikazioa. Ikusentzunezko komunikazioa. Leioan Nerea? Bai, Leioan. Gu ere ala hasi ginen. Eta begira, leku berean gaude? Posizio ezberdinetan, baina haizu, importantea da denok hemen gustora talai egotea. Ostegunetan ere ala aritu nahi duzu esan dute Ilaski, irabazitako diruarekin ostegun gauen bat finantzatu nahi luketela. Maitane, ala da? Izan behar da moduen. Hori da. Oso garesti kafean tokiko sarrera edo? Bueno, hain garestitu inda presio baina. Ja, gero tragoren bat hartu nahiko da, eta bar. Bueno, ea parranda baterako bintzat lortzen dugun zerbait, ados? Ados. Zorte, omikote, animo. Ongietorri neskak eta ongietorri guztiok biluze. Aztera doa. Goten! Azte parea Eneko eta Jone berez. Bai. Azte parea. Animatu dira, miluzera etortzen eta mentxe. Txapeldunen lekuan hartuta, animaliekin egingo dugu jolas. Jone badu, leku hartzen. Bataz beste, Eneko, zima bizia txakur bat. 12 urte. Era, bota egin du. Ia nola konpontzen garen, batez beste, zenbat bizi dira animalia hauek? Oazen Jone, den parau. Untxia. 4 urte. Galapagoetako tordokarraldoia. 150. Osondo. Lehoia. 25. Biakatx. Erle erregina. 4 urte. Osondo, Eneko. Jirafa. 25. Gain. A ber, untxia. 9 urte. Osondo. Lehoia. 14 urte. Eta elefantea. 60 urte. Hau da, hau. Osondo. Erratzun hauetako batzuk ez direla topatzen, baina alere taula bikaino osatuta, Erle erreginak 4 urte, langilek 6-7 urteko bizia duten arren, erle erreginak, horregatik izango da kaso erregina, 4 urte, lehoiak 14, jirafako 25, elefanteak 60 urte, zaharrena edo adinez oparoena, Galapagoetako dordoka erraldoia da, 150 urte bizitzera irits daitekelako, eta untxiak 9 urte, eta zuek denak asmatuta, 60 puntu! Oso ondo! Asko urte zizaidan gai bat, ha? Zenbate Bai, bizitza loritza batek, mabi. Zakit, bai, da sorpresak erbaten dituzu. Eneko Ruben, pareak osatzen ordu maira. Animaliekin jarraituko dugu. Ruben, zure animali gustukoena? Txakurra. Txakurra, zalantza barik. Bai. Badago zo txakurrik? Gurasun etxean bai. Izena? Sortzi, txuspi eta kapi. Zerra, txakur bat, baina 3 izen ditu. Ez? 3 txakur? 3 txakur. 3. Oso, no. Animaliekin jarraituko dugu, kasu honetan, hilabeteekin lotuko ditugu animali hauek, ulertuko duzue, denpora. Antzara? Iraia. Oso, no. Marmota? Martxoa? Txerria? Azaroa. Oso ondo.
Izokina? Otsaia? Urtsintxa? Maiatza? Hiru akats. Kukua? Hartu leku, Neko? Kukuaren zain geratu gara. Kukua, bai. Bi asmatu ditugu Udaberrian. kukua, Ruben. Orain bai, Kukua Udaberrian, bai, baina... martxoan. Hori da, justo hori da. Udaberrian. Orduan azten delako kantuan, eta Bai. Patrikan dirua eramatearena, eta horra aipatzen delako. Marmota otsailean, Estatu Batuetan eta Kanadan otsailaren bian ospatzen delako egun berezi bat, marmota ateratzen da. Marmontaren egunaren pelikula. Bernazioki, ze Barekien. eguraldi egingote duen eta bar. Bai. Antzarrak irailean lekitxeon festa direlako noski, txerria azaroan San Martin egunagatik, izokinak maiatzean hasten dira, bidasoan gora, eta urtsintxa urtarrilean, urtarrilaren 21ean urtsintxaren nazioarteko eguna delako. Zuek bi zuzen erantzun da, 20 puntu, ondo dago. Maitanen Nerea parekin hasiko gara, nor du Maira? Hartu leku mesedez, Maitane. Bueno, Nerea, ez dakiz egunetakoa zaren, alba galdetu, egunetako ezara? Ni azaroak amairu. Azaroak amairu. Bueno, gertakari hauek ere, lotuko ditugu, datekin. Ia lotza ditugun ondo, guazten denpera. Udazkena. Iraia. Osondo. Ama. Maiatza. Euskara. Abendua. Donostiako klasikoa. Urtarria. Eskola publikoa. Ekaina. Osondo. Txotx. Urtarria. Donostiako klasikoa. Uztaia. Hau parezkak. Hori da, ikain, Donostiako klasikoa eta Donostiako tanborra da ere naztu ditugu urtarrilean horiek jokatzen direlako, baina azkenerako denak ondo, Euskararen eguna abenduaren 3an ospatzen da, txotx urtarrilean, urtarrilerdia aldean azten delako sagardo denboraldia, eskola publikoaren festa ekainean ospatzen da, aurten Bastidan bide batez, udazkenean iraileko 23. sartu ginen aurten, Donostiako klasikoa uztailean ospatzen da, eta amaren eguna maiatzean. 60 puntu, bikain! Ondo. Hori da, Eneko, imintzio batzuk izeniko dizkiguzu, oso ondo, hartu lekua. Bueno, imintzioi egiten diot beti erreferentzia, baina marrazten ere egia da. Fin, aritzen dela, ea bestaldean Jon ere ala modatzen den. Kontzeptuak prest, denbora. Gitarra, talde bat, ukelelia. Oso Bikain. ondo. Maia, aizara zerbait iten, maien, kartaetan jostatzen. Maia, tapetia, musa, kartaiokua, Bero, Jone. tapetia, maia, jokua, Apa, Neko? karta, musa. Txintxon? Hor gaude, Sakatu, sakatu, Eneko. Hori da. Marrazki bat hor. Zakurre, mingeina, mia, Zer da hori? animalia, begia, azeria, otxoa. Bale. Otxoa, hori da. Bai. Beste marrazki bat, bizkor. Seinalea, arkatza, tinta, firma, Zorrozkailua. Da maiokoa beukitu dugu, Bai, maiokoaren bueltan ibili gara. Otxoa dirazeko ilargia margotzen ere hasi da, Eneko. Oso bizkor. Zora garria. Ondo, 40 puntu hau pasuet. Aurrekoan Rubentzu aritu zinen imintzioka. Gaur ere bai. Ondo, hartu lekua ba. Eta ea ba, Lasai, patxadaz. Kontzeptu guztiak asmarazteko moduan zaren. Animo Ruben, denbora. Kapelua, burua, ilea ordea, burusoila. Oso ondo. Bikain. Bai, kilimak, kilikiliak. Oso ondo.
Arrazki bat. Zer da hori Eneko? Txupetea, txapela, hegazkina. Bai! Guau, superbotereak Eneko. Eskua, lorea. A ber, keinu barik, Marraztu, Ruben, lasai, marraztu. denbora A dago. ber, Marraztu kontzeptua. oilarra. Basoa, zuaitzak. Berriz, azteko aukera dago, Hori da. Ea orain. Eskua. Bai? Venga, bero, Eneko. Eskua, ikutu. Landu, jaso. Apa, Ruben? Arantzak. Ez. Jan, ikutu. Arantzak elurra, zer da hori? Eskularruak. Uste dut, Rubenek beroa adirazi nahi zuela horrekin. Elurra. nuen neguarena. Batzuk Justo arantz kontrakoa. ikusitu elurra eguzkia. Neguarena, osea, Esan esango dizut, Ruben, hori du arteak subjektiboa dela. Bakotza ikusten du, Bai, ikusten duena. nire kasuan batez be, bai. Hiru oso ondo, 60 puntu. Primeran. Maitanetan erea, ikusten zunezko komunikazioan ikasle biak, baina ez dakit baten bat bereziki kamera aurrean aritzen den. Bueno, Bai, Maitean, initzio kasu hariko zara? Bai. Oso ondo hartu lekua ba. Eta ea, lauak asmatzeko moduan garen, Markagailua deltzeko beharra badago. Hortxe kontzeptuak, denbora. Karamel ba. Bai, gozoki bat. Oso ondo. Oso ondo. Oia. Oso bero, Izara. Ez, bero. Manta. Zer da hori, Nerea? Gertu zabiltza, Ez dakit, oia ez da. Izara ez. Almohada. Ez. Kanapea. Ez da ere? Hortxe dago ba? Venga, imintzioka. Buztana. Bai. Txatxa, oso ondo. Espagetiak. Oso ondo. Bikain. Ea marrazkia. Ze falta zaigu hor, Nerea? Koltsoia. Vale. Oso ondo. Azkenean, minimalismora jo dugunean, orduan txe ikusi dugu argia, ez da bere horretan koltsoia bakarrik marrazuta. Laurak neskak bikai, 80 puntu. Ondo. Hitz ezkutuaren momentua iritsi da, gure hirugarren proba, eta Maia zeinek hartuko du? Jonek. Jone, Maira doa, eta puntu asko gordetzen dituzte hitz ezkutu horiek, ia biltzen ditugun, alditugunak, guazen denpera. Paso. Paso. Beroa. Hotza, Mantentzeko. manta, Ontzia. taperra, Paso. Berria. zaharra, Erran. bunkeria, Telebistan. naiz, Paso. Animaliak. zakurra, Aunitz. otsoa, Museoa. elefantia, Animaliak. disekatuek, Gero ni geratu gara pixka bat disekatuta. Oso importante da hemen, hitz ezkutua, eman beharreko ondo irakurtzea, termoa baino, terma Bai, zelako. gero hartu naiz. Bai. Hor ere beroa mantentzen da uretan, baina azkenean markagailua hotz punturik bat ere ez. Oso ondo, Azkoiti, esan du, azkoititik datoz! Batxillerako ikasleak! Aupa! Bide batez, Ondo. ikasbidaiak eta aipatzen ditugu askotan, norazo azte eta hauek nahieran aukera dezakete Maltara joatea edo Europan barrena ibiltzea. Azkoiti. Asko dakite. Hori da, Ondo, hitz ezkutua, mutilek, zeuen txanda. Bai. Badue Ruben Maira,
Eta ia puntu batzuk biltzen ditugun eneko momentu satzetik, guazten denpora. Panpina, Elurra. barre, antxarkia, Bi segidan. batera, kontuz. txakurra, Katua. egin, Zaunka. Oso ondo? Ikain. motel, Astiro. kontra, Harin. paso. Kirola, Futbola. sarea, Tenisa. sei, Volei. Voleibol. Bale? narrastia, Ondo, Ruben! Ondo! Ondo. Polita presa ez dela sartu, baina Rubenek adierazi du presa puntu hori nolabait. Voleibolean aritu zaleak bai? ez, Ez, ikusi, noiz bait? gutxitan. Bueno, 6 direla jakiteraino bai. Ondo. Eta datu horri esker, 2 zuzen erantzun da, 40 puntu mutila. Maitanen nerea jarrai dezagun jolas egiten, nordu maira? Nino. Nire hartu leku mesedez. Bortxe, hitz eskutuak ere zeuentzat gordeta, Maitan hemen zaugun arteko filinat be erakusteko momentua da, elkar ondo entzun, eta guazten denpora. Kotxea, Urpilak, udaltzengoak, patrulla, aparkatu, paso. Tigrea, lehoia, beltza, pantera, Oso ondo. Ikain. Afrika, lehorra, kotxe, animaliak, 2 segidan. Kontuz. gurasoak, anaierroak, umei, zaindu, irakasleak, ezi, umei, irakatsi, kalabaza, Banuen susmoanik Maitanetan erea zintzoak ote diren zigor gutxi jasotakoak zuek. Zigorra hori ez delako bukaeran asmatu behar genuena, baina bueno, egia da hori sartu ez den arren, Pantera asmatu dugula, horrekin 20 puntu markagailuan. Markagailu hoiek nola dauden begiratzeko momentu hartuko dugu tarte baten, 100 puntu, erratzun, 120 puntu Santurtzik Arrantzan, eta 160 Zizurkil Zarautzen. Bueno, Ondo! Batriboren berbek erabakiko dute. Ze taldek egingo duen aurrera. eta asko erabakitzen dute. Bai. Eta azken momentuan askotan beraz erne denok. Eneko jonez debekin hasiko gara, eneko zeulena erantzuten, eta ia askorik alde ez duten egiten berbek, guazten denpara. Geldirik lasai erronkarin. Moxoa. Geldirik lasai erronkarin. ekuru, Aharia saran. moxoa, Aula. mengela, Elegatu. edurtu, endurtu, Geldirik Entzuneko. lasai erronkarin. Ekuru. Aharia saran. Moxoa. Aula. Mengela. Elegatu. Amorratu. Gixajoa simplea bermeon. Sensilo tresa. Oitu. Endurtu. Ez. Geldirik lasai erronkarin. mozoa, Ez! Ekuru! Oitu jarri! Pena! Hortxe ginen ba, Pena! Taula oso osatzekotan, justu, azkenean taula honekin, denbora bukatu denez, punturik bat ere. Eneko zer pena. Gertu. Hartu dugun, venga, zeuk, arantzak entzeko aukera. Bigarren taularekin, badator, denpora. Pertsona oso argia, bastanen. Izpikua. Zorian, Aginean. zuntxitu. Debollatu. Xera lastana, otxandion. Eregua. Katramila. Siltzi maltza. Doministikoa inoan. Urtzintza. Nahaztu. Baltsatu. Bale. Hori da ta! Zango jaskik, arantzak entzeko asmoa zegoela, eta nola kendu gainera denak zuzen erantzun da, 100 puntu bikote!
Ia ulako beste bat elortzen dugun zederran ikusle moduen bebaita ula osoa. Bai, Asmatzen duten nien gure lehiakidiek, nena maitan egingo zu, ezta? Bai. Saiatuko gara. 3. taula dator, guazen eskak, denpara. Gaiztakeria, Nafarroa berean. Malestrukeria. Gogoz lan egiten duena, mundakan. Maratza. Nekatu. Larritu. Gaiztakeria, Nafarroa berean. Malestrukeria. Gogoz lan egiten duena, mundakan. Maratza. Nekatu. Adikatu. Buruarina, iparraldean. Solaiua. Eneko? Gaiztakeria, Nafarroa berean. Malestrukeria. Gogoz lan egiten duena, mundakan. Maratza. Nekatu. Adikatu. Buruarina, iparraldean. Koxka. Bihotza opildu, hegoaldean. Larritu. Lasaitu. Eretxitu. Aupa, Eneko. Sartu da! Eta azken hitza, lasaitu, errexitu, orduantxe errexitu gara, 6ak zuzen eman da, 60 puntu bikote. Aridanok begiek ondo zabaldu markagailuetara goaz. 160 puntu bildu dituzte Enekok eta Jonek. Enekok eta Rubenek 220, Maitanek eta Nereak beste 160 puntu. Berdinketa daukagu. Eta berdinketa hau, gainditze aldera, puskatze aldera, badakizu zer egiten dugun, bikoteka, Eneko eta Jone alde batetik, Maitan eta Nerea bestetik, bikote bati lehenbiziko galdera, beste bikotera bigarrena, biek zuzen erantzun da aurrera jarraituko dugu, biek huts egin da aurrera, batek zuzen erantzun besteak oker, apurtu da berdinketa. Eneko Jone bazuentzat lehenengo galdera. Amaitu esaera zaharra. 5 sentimoko pupua eta 10 sentimoko Kukua. trapua. Maitanen Nerea, zuentzat galdera. Amaitu esaera zaharra. Eguzkia eta euria, Erromako Zubia. zubia. Zuzena da, aurrera zoazten. Aurrera Maitan eta Nerea berdinketa puskatuta, eta Eneko eta Jone zuen ibilbide oparoa, hementxe amaitu dela, esaera zahar baten bueltan, nork esan behar zigun, ezta? Bai. Bueno, Baina ongi gaitu gara. Eneko Jone Zalantzarik gabe. ikain aritu zarete, Ongi Bueno, ez, gurekin, 6 saio, 824 euro. Erratzo guztia telegestara begira, ez da gutxiagorako izan, ordezkari bikainak izan dituztelako miluzen. Ze moduzko esperientzia, Jone? arras ongi, arras gustora. Ze sokatirak eskaini dizkiguten. Finalak ere bai, zakua lortu izana hori ze. Arantza hori daukagu, ezta? Bai, bueno. Baina egia orain arte pilatutakoekin herri bazkari ezakit, zuek otordu on bat egiteko badukazuela, eh? Bai. Eneko Jone, 1000 esker etortzi arren. Bai, Horreko zuei. arte! Eza arte! Agur! Jabetu naiz, Ilaski. Bai. Urtebetetze ospakizunetan eta badaukagula arazo bat, ohitura izaten dugulako, ala agintzen duelako ohiturak ere, zorionak zuri abestea. Ha? Zein da arazoa? Hasten garela tonu altuegian. Hasten gara, zorionak zu, eta abestia bukaeran, zoriona. Ez gara iristen. Bai. Ez gara iristen. Bai. Orduan, oharra, etxekoi, denoi, mundu guztiari, hasi kantua tonu apaltxeago batean. Zergatik argitu dudan hau? Bai, Hain zeta zuzen, dator hau. Udako Euskal Unibertsitateak UEUk 50 urte bete dituelako eta zorionak abestuko diegulako. Bueno, ez dakit oraintxe, baina Ondo. zoriondu nahi ditugulako, alegia, segulako lana egiten ari gira, bide bat ez, ohartxo bat, iradokizun bat, Udako Euskal Unibertsitatea ja urte osoan aritzen direnez ere, wow, izena jar geniezaieke, urte osoko unibertsitatea ere badelako. Ba bai. Wow, eta marketingerako ere aukera ematen du, wow. Eta zorionak zuri, abestu baina tonu apaletik. Eta zorionak bihotzez, ni bazkide nahi eta supererabiltzaile sutsua. Zorionako euri. Ondo, bigarren fasera iritsita. 0-0 zuen markagailuetan. Baina ondo, Eneko Ruben bai egiten diazue. Bai, ez dago problemarik, ez da? Puntuanak endu, da barriro lanien jarri. Ondo, Maitanen Nerea pozik? Bai. Pozik aurrera egiteaz, eta ondo. Ez du Ondo, zineten, neskak. duela segundo gutxi, eh? Bai, baina Erromako zubia agertu da. Eta polita. horrek koloreak agertu dira, oso ondo. Sorte on bikote. Kolore eta puntu, batez ere puntu gehiagoren bila, definiziotara goaz, Eneko eta Ruben, txandaka, biok prest. Ea ba, denbora. Zamak altxatzeko erabiltzen den makina. Garabia. Oso ondo. Udako fruta pipitaduna. Tomatea. Ai. Ardiaren hilea. Artilea. Zoragarri.
Odola bihotzetik beste gorputz ataletara eramaten duen odia. Arteria. Arteria. Langa artetik ibili behar zara eski jarduera honetan. Slaloma. Slaloma, oso ondo. Karibeko dantza herrikoia. Merengue. Oso ondo. Merengea. Merengea, hori da. Armi armaren etxea. Sarea. Horagarri. Gasteizen eta Bilbon badago, Donostian ez? Zer da? Gasteizen eta Tranbia. Bilbon. Tranbia, hori da. Interneten musika entzuteko aukera ematen duen aplikazioa. Spotify. Spotify. Solanok, Letek eta Alonsok komunean duten izena. Xavier. Xavier, hori da. Josteko erabiltzen den altzairuzko zirimea. Horatza. Sartu, segundo bat falta izan zaigu, aurreko danak bai zerakustaldia 10 puntu. Ikain. Esan da. Maitan eta Nerea, beste hainbeste egingo bagenu, gaitz erdi. Definizio, gustatzen zaizkizue definizioak? Aritzen zarete izegia irakurtzen eta? Bueno, Bai, gutxitan. gauero. Gauero, ezta? Ostegunetan. Ostegun gauero. Parrandarik egin ezin denez, ea bana abaritzen den saiakera hori guztia. Ados, Maitane aurrena, Nerea ondoren, demora. Batmanen laguna. Batman. Eta? Zena bestea? Saiatu. O eta N bat, Maitane. Batman eta? Robin. Aurrizkeran musua. Ba, Animalien jariakin hilgarria. Eta Robin. Animaliek jariatzen dute, hilgarria da. Da... Pozoia. Oso Oso ondo. ondo. Luis Mariano eta Fermin Muguruzaren jaioterria. Irun. Oso ondo. Oinarrizko matematikako eragiketetako bat. Batuketa. Beste bat? Zatiketa. Bai. Zumitzez egindako gauzak eramateko ontzia. Kaikua. Ez. Zumitzez egina, gauzak eramateko... Saskia. Zaskia. Kaiko egurrezko izukina, normalien saskia bai. Ez dau txarto, lau asmatuta 40 puntu, neskak. Eta eroglifikoak iritsi dira. Ondo, Rubenek barre. Bai. Claro, behin entrenaten hasita, ja nahi ditugu eroglifikoak gure bizitzetan. Bai. Bai, ondo, mutilek lehenengue, badator, denpara. Hiri entxutetzua. Ze ikusten da? On. On baderantzunen zati. London, no. Ez? On. On bai. On. Hiri entzutetsua. Zio zer esan lagundu alizateko gaupe bai, bost. On. Bost zeudelako. Bost zeuden. Boston. Boston. Vale. Orain, Ruben. Hau, berotze ariketak izaten die, komen itarteka. Berotuta dagoeneko. Venga, guazen, bigarren eroglifikoa, denpora. Etzaizkit gustatzen, Ilarrak. vale? Osan dau. Hilabete oso ikusten genuen, hil eta arrak, bihar, hilarrak. Zuei? Hilarrak? Bai. Bai, niri be bai. Bai, ikasten da adinarekin, ez da? Bai. Bueno, Pero oso preziatu da gainera, hilarrak, Zago ondo. merke. Hirugarren eroglifikoa, guazen, denpora. Ez ditut aurkitzen, Galtzerriak. oso ondo. Oso ondo. Galtz erdiak, hortxe erdibituta ikusten genituen eta, bikain. Oso ondo, Hirugarrena, osatzeko falta izan zaigu, Bueno. lehenbizikoa kasu honetan, baina bi zuzen erantzun da, 60 puntu. Oso ondo. Bikain. Oi, Ba, bestarren beste neskak, Maitanen Nerea. Etxetik eta ondo, Bai, eroglifikoak. errez. Ba, etxetik danokonak, Bai, bai. Bai, lagunarekin ibiltzen gara danok. eta berriz ere esango dugu. Etorri, Etorri, etxean. Zer raza den eta onena naiz eta. Etorri eta egin. Hori da. Ondo, Maitanek eta Nereak egin dute. Etorri eta egin, lehenengoa, oraintxe, denpara. Filmeetan nahiago ditut, Azpitituluak. azpi baderantzonen zati. Azpidatziak. Oso ondo. Oso ondo. Azpi eta ikusten zen dituzten, akatzarekin idatzita zeudela.
Azpidatziak. Asko gezate dute despistatu ere egiten direla? Irakurri eta irudia ikusi eta... Bueno, Zuek? Guk. oitu Dena gara. bat egite dugu. Bai, Dena batera. Bai. Gazteak zareteta. ondo. Zesa, soia. Vale, han bestie, zarra. Bigarren eroglifikoa, denpora. Ikusi altzenuen Japoniako... Geixa. Oso ondo. Sagua behien, eta gua ez genuen behar sa, argituta, gehi sa. Bale, nik Zer? nahi bai geixa bat ikusi benetan. Ja. Ba, pelikuletan maia, liburuetan dori dana, baina... Mozorratu asko jota igual hemen inguruan. Ba, mozorru politxea de, bai. Bai. Ondo? Bale, bikain gabiltz, neskak, hirugarrena, denpora. Euskaldunen gehiengoa da, Elebiduna. oso ondo. Elebi eta duna bat, elebiduna, bikain. Hore, hizkuntza guztietan azpidatziekin edo gabe asmatuko zenituzkete denak hiruak zuzen erantzun da 90 puntu! Hau! Ari Aldi direla, bihurriak. Sokak luzatzen eta esaldi bihurriak datoz orain. Esaldi bihurriak, eta Ruben bera ere pixka bat bihurri jarri zaigu. Ondo aktibatuta dagoeneko, Ruben. Bai. Eneko ere bai, noski. Ea bion artean. Eneko tio, bai, naiz. Utzi. Datorrera lehenbizikoa eta ikusiko dugu norra aktibatu den eta norrez. Denbora. Hasi ba, Arazo bai. batzuk, Arazo, asko, oraindik oraindik ebatzi Ez, gabe arazo ditu. asko. Arazo asko. Arazo asko, ebatzi gabe. Ez, arazo asko. Eta Ez, arazo asko. Oraindik. Ez, arazo asko. ditu, Ditu. oraindik ebatzi gabe. Ez, arazo asko ditu. Eta batzuk, oraindik. Ebatzi gabe. Uste dut. Zaretela aktibatu era bat oraindik, Igual ez. Bota, eta saiatu. Orain bai, Ruben? Bai. Ea ba. Denbora. Lagunekin. Lagunekin. Ez dala. Ez dale. Logikan oinarritzen Logikan oinarritzen. bada, Bada. ere, Bai? Bada ere. ere. askotan, Askotan. Askotan. Kasu, Ez da kas. kostatu egiten da. Kosta egiten da. Lortzea. Lortzea. Bai. Ez. Bai, eneko esan du? Ulertzea esan duzu, lortzea. Parkatu. Ulertzea. Lortzea. Ulertzea zen. Ulertzea zen, parkatu. Baina ja esan dugu. Bai. Ondo. Dago. Hortxe dago. Guztiari Gerturatzen bai. ari gara, Esaten Gerturatzen dionik, ari gara. bai. Hori da. Ea, hirugarrena oso osorik. Demora. Bera, Bera. Ez, ordenagailurik bera. ez genuke Ez, izango, bera. gabe, Gabe, ez genuke, Ez genuke. Internetik. Ez, ordenagailurik, ordenagailurik. edo internetik izango. Internetik izango. Vale. Oso ondo, venga. Ja. Laguna saritzea polita, da hori. Ondo, ondo. Ja. Ea laugarrena, ea enekok Ruben saritzen duen orain. Ados? Demora. Ez da ez? Azter, Azter gaitza, gaitza. Eta bukatu? Azter gaitza. Aztergaitzat. Aztergaitzat. Azter gaitzat. Kopuru. Kopuru. Eta... Kopuru. kopurua, Kopurua. Eta... Eta. Zehazter gai, ez dakigu. Kopurua, zehazter, benga bat, 30 puntu. Barrastoa, beragabe, ezkenuke ordenagailurik edo internetik izango. Zer da? teknologia. Teknologia, ikus dezagun. Matematika. Komodinik ez, aztergaitzat kopurua eta ordena. Dituzten jakintzen multzoa da. Arazo asko ditu eta batzuk oraindik ebatzi gabe eta bar eta bar. Vale. Matematika, esan dugu Portugaleten irakasle, matematika irakasle ez? Ez. Zertan? Euskara. Euskara eta... Filologoak. Bai, euskara eta euskal literatura. Bai. Euskara eta euskal literatura. Bai. Oso ondo. Segulakoa. Matematikako irakasleak esango dizuen, nik banekien, Nik asmatuko nuen, Ja. Nola du izena matematikako irakaslea Portugaleten? Bat... Mikel. Mikel? Mikel, etorri. Mikel, txalo gordo, Mikeli. Etorri, Mikel, etorri. Ez, txalo eneko eta Rubeni etorri biela. Mikelek etxean, ni banekien. Maitanen erea? Neskak. Zuek badakizue? Oraindik ere ez dakigu zer datorren, esaldiak, bihurriak batzuk antolatzeko, besteak bokalez osatzeko. Eta lau pistekin, ea kontzeptu bat asmatu eta komoina lortzen dugun. Ados? Biok prest? Demora. Fruitu Ez? Landaren. Ez? Zenbait. Zenbait? Landareren. Landareren? Fruitu txikiari. Ez?
Zenbait landareren? Hazi. Hazi. Edo fruitu Edo txikiari. fruitu txikiari. Deitzen zaio. Deitzen zaio. Bai. Ondo? Elkarlanien. Bai. Claro, xabe, hasi dira, baina esaldia osatu dute eta hori da baleko hemen. Bigarrena, bokalez osatzekoa. Denbora. Liburu, Liburu. idazkera. Ez, liburu. Aldizkari. Aldizkari. Imprimaki. Imprimaki. Eta Antzeko. antzekoen. Kopuru. Kopia Kopia Kopia. bakoitza da. Bakoitza. Da. Haupa. Sekulakoa. Ondo. Baina horrendik ere ez dira lasaitu, Baina nerea bikaindu hau, Bitik bi. Oso ondo. Ea hirugarrena ere, Denbora. Arabako. Arabako. Euskarazko. Ez, arabako. Berri. Berri. Ematen. Ematen. Duen. Aldizkaria. Ez. Ematen duen. Euskarazko aldizkaria. ere bada. Ere bada. Haupa neska. Ere. Badan asmatzen dabiltza, bikain. Laugarren ere bai? Ez dagoen, denbora. Lagun artean. Lagun artean. Mozkorraldia. Mozkorraldia. Dia. Mozkorraldia. Hasi? Dara. Ez, aurretik bokala. Adierazteko. Adierazteko. Erabiltzen da. Erabiltzen da. Proba honetan batzuek izan dituzte pulsazioak 180 gora. Adierazteko. Zuek ez. Lasai. Suabe. Esan, adierazteko da. Irakurri dugu. Osatu da esaldia. Danak, laurak. 120 puntu. Neskak, arrastoak. Zenbait landareren hazi edo fruitu txikiari deitzen zaio, liburu aldizkari imprimaki eta antzekoen kopia bakoitza da, Arabako berri ematen duen euskarazko aldizkaria ere bada, lagun artean mozkorraldia adierazteko erabiltzen da. Zer da? Horria. Horria. Ikus dezagun. Alea. Sekulako alea darama lagun horrek. Sekulako horria. Bueno, akaso zuek inguruan? Ez duzu erabilia lakorik. Komodin barik egin beharko dugu sokatira. Bai, baina egingo dugu, eta puntuak baditugu, Enekok eta Rubenek hori da, 180 puntu, Maitanek eta Nereak 250. Ba guztia prest, zuek bai? Bai? Gure laukoti be prest. Sokatira eragoaz. Eneko Ruben zebekin hasiko gara? Bai. Denpora askorik ez galtzieko meni? Bai. Azteko prest? Bai. Ba, denpora martxan jarriko dugu, denpora. Zein jainko greziarren omenez jarri zioten morfina izena drogari? Morfeo. Osondo. Maitanen ere, ez dauen txanda, denpora. Zein da, 1000 metrotik gora neurtzen duen Bizkaia eta Araba arteko mendia? Gorbeia. Osondo. Eneko Ruben, guazen. Zein da Baba Ganoush plateraren osagai nagusia? Garbantzua. Albergenia, amaitu esaldi hau. Dubi, duba. Betizu kluba. Osondo. Pensatu egin dugu, pixka bat. Dubi, duba, betizu kluba. 30 puntu galdu dira bidean, baina zuzen erantzun da, denbora geratu, sokan norabidez aldatu, eta Maitan eta Nerearena da orain, puntuak mantentzeko ardura. Guazen neskak, denpora. Europako zein herrialdetan dago, Stone Ageko monumentu megalitikoa. Erresuma Batua. Inglaterran, bai. Eneko Ruben, zeuen txanda. Denpora, zenbat iritu ornitorrinko hitzak? Bi. Osondo? Maitan Nerea, denpora, zein da taula periodikoko lehen elementua? Hidrogenoa. Osondo? Hau, ikusentzunezko komunikazioan ari, baina kimika puntak ere ondo presente dituztela. Ez dute barkatzen? Beraz, Eneko eta Ruben saiatu beste egiten. 79 segundo, sokatira burutzeko. Denpora, zenbat kolorerekin egin daiteke jolas gehienez ere partxizean? 4. Oso ondo. Maitanen Nerea, denpora, zein animalia da Ferrari markaren ikurra? Zaldia. Oso ondo. Eneko Ruben, denpora, tren elektriko bat 100 km/h abiaduran Bilbotik Bartzelonara badoa, norantz joango da kea? Ez dago okerik. Oso ondo.
Trampatxoak ere izaten direlako. Ruben azti ibili da hor. Kerik bat ere ez. Puntuak bai, baina Maitan eta Nerearen aldera etorrita. Ikustagun zer gertatzen da. Guazen neskak, denbora. Europako zein herrialdetan dago oian beltza. Alemania. Oso ondo. Eneko Ruben, denbora. Ze taldek abesten du katedral bat, abestia. Bertxarrak. Oso ondo. Maitanen Nerea, denbora. Ze abeslari frantsesek abestu zuen La Vie en Rose. Louis Armstrong. Edith Piafek. Nor ikusiko dugu Aitziber Garmendiarekin batera Sex Berdinak antzerki obran. Telmo Irureta. Oso ondo. Eta bi galdera izan dira, baina aurreko erantzuteko denbora gehi galdu dugu. Ere denbora pixka bat joan zaigu. Berdintzera egin du markagailuak. Baina presioa orain, Eneko eta Rubenen teilatupean dago. 36 segundo aurretik. Guazen mutilek, denbora. Urepelen bazaude, ze probintziatan zaude. Nafarroa berean. Oso ondo. Maitanen Nerea, denbora. Nola izena du Popeieren bikotekideak. Olivia. Oso ondo. Jarraitu egingo dugu. Denbora, zein izan zen 84an ETVk aurrentzako ekoiztutako lehen saioa? Txiribita txiribiton. Dondon kikilikon, abestiaren arabera non dauka pipa olentzerok? Hortzian. Hortzitan. Hortzetan, bai. 14 segundo besterik ez. Bai. Orain egin du markagailua pixka bat aldatzera. Baina denbora da, Maitan eta Nerea, eutxi puntuei. Neskak, denbora. Nola zuen izena historiako lehen satelite artifizialak? Paso. Sputnik, zenbat urte bete ditu aurten Donostiako San Telmo museoak? 50. 120. Eta ze izan da, hau! Denborak erabaki duleako azkenen segundoetan soka erditik bestaldera bideratzea. Enekok eta Rubenek 224 puntu, Maitanek eta Nereak 216! Ui! Ukietu dugu neskak, oso ondo. Sokatira estu, Oso ondo. Ikusgarri horietakoa. Oso ondo sokatiren eta programan zehar. Ai. Nola joan da, lehenengo programa Maitane? Ondo. Ondo, Nerea, ondo, posik? Ondo, pozik. Oinarria ja finkatu dugu, aurrera egitea, besterik ez da geratzen. Ados neskak? Venga, aurrengo arte neskak! Aurrera arte, agur! Finalera iritsita, Eneko eta Ruben. Oso dotore edikote, Bueno, irudipena dugu dotore iritsi zaretela, finalera? Bai. Bai, ezta? Bentsat iritsi garala. Hori da. Dotore, 224 puntu pilatuta. Hoiek estreineko zuentzat, begira. Eskudirutan, Ruben, Ondo. txintxin pixka bat, hori ere ondo dagoelako. Bai. Ez dela saioan aritu eta dirurik bat ere zirabaztea, Bueno. ez da kontua. 224 euro dagoeneko pilatuta, baina gehiago nahi izatera, zaku ere bete-beteta daukagu, Erne gaur jokoan, 11.400 eta 251 euro. Oso ondo. Eneko esate baterako, Santurtziko armarrian esango banizu zer dagoen, badakizu? Ez dakit, igual, 8ak eta... Otxoren bat edo. Bai, igual, bai. Bermiekun esate baterako bale bat daukagu. Karrantzan, Ruben? Zuaitz bat, igual. Igual. Zuaitzak ez digu Ez balio, dugu gogoratzen. otxoak eta Zuaitza, baleak bai, adi, Bai, ez dakiz zein. Ez dakit. munduko herrialdeetako, banderetako animaliekin egingo dugu jolas. Zakuaren bilagoaz. Gaurko eremuak. Arranoa, dragoia, lehoia. Ondoren munduko 7 estatu azalduko dira, estatu bakoitza, bere banderan duen animaliarekin lotu beharko duzue. Vale. Gustuko gaia, Ruben? Bueno, justuko ez dakit, baina bueno. Saiatuko zarete, Saiatuko, Eneko. hori egin daiteke, bai. Oso ondo. Lehenengoa, Mexiko. Mexikon, uste dutela arranua, ez da? Bai. Hore ikusten da, ez dago sugaren bat. Ez dakit, baina arranua, bai, besteak fijo ez eta arranua, bai. Bai. Urrengoa, Egipto. Egipto. A ver, arranua ez da.
hau ez dakit. Nuke esango. Ez que ez dakit. Ekin nolakoa den bandera, baina hor da. Beltza, txuria eta gorria uste dut, baina animaliarik. Igual jarriko dugu lehoia. Nuke esango nuke, baina ez dakit. Lehoia, bai. Hau. Urrengoa. Kazajistan. Kazajistan, hau da, Republika... Arrano nekotxoa dauz, ez? Bai. Horako republiketan. Bai. Bai. Bai, ez dut ikusten bandera, baina bai, ni jarriko nuke arranoa. Arranoa jarriko diegu. Urrengoa. Butan. Butan. Idealik ez. Hau ez du kongatzen ez. Butan, Asian dago, baina... Dragoia hondetik hortik. Esan daiteke, lehen hori ez dakit, da Asian hortik, igual, aspaldiko... Bai, ez da, bai, dragoia. Dragoia. Bai. Zambia. Ez dakit, hau Zambia, Afrikan egonda eta teorian... Logikak dinu. Logikak lehoia, da, oiana eta... Bai, ez da, harriko dugu lehoia. Lehoia. Jarri dugu. Bai. Sri Lanka. Ez dakit. Da, lehoia edo dragoia. Uste dut lehoi bat duela. Baina, ez nago zigur, baina... Venga, bemon. Bai. Lehoia. Bai. Gales. Azkena. Bai, hau bai. Begin dugu bidaia. Zemozko bidaia izan da? Izan dira nahiko exotikoak, ez da, herrialde. Nahiago benetan egin. Bai, hori. 11.451 eurorekin agian, eneko, Correcto. baten bat, ezagutzeko aukera ere eskaineko Bai. luke, zaku horrek. Dragoia jarri diogu Butan eta Galesi. Butanen banderan dragoia dago, eta Galesen oso ondo. Bi dragoi ondo kokatuta, Galesen erensuge gorri bat agertzen da, hori da euren ikurra, eta Butanen dragoi bat agertzen da, Butan bide batez munduko herrialderik zoriontsuena, hala diote. Ondo, Asian. Mexiko, arranoa jarri diegu? Seguru, eneko Ruben? Ia, seguro. Arrano bat agertzen da, Mexikoko banderan? Bai, Aipatu duzu beste animaliren bat baute zegoen, eta hala da, suge bat heltzen duelako arranoak, mokoarekin. arranoa, dragoia eta lehoia. Herri Lankako banderan lehoi bat. Jarri duzue? Bai? Oso ondo, trukakia. Eremu bat leku saldatzeko aukera. Eskaintzen du trukakiak. Kazajstan ez hori utxiko nuke. Nik utxiko nuke, bai. Eta beste biak... A ber... Zambia... Dragoia ez dut ikusten, Ez da. Egiptoren daukat horre... Zalantza. Bai, baina ez dakit, dragoian bere pini eta arranoa Egipton igual arranoa... Zalantza Egiptorekin. Ez dakit. Erabiliko dugu trukakia? Ez da. Ez dugu erabiliko. Ez dugu erabiliko. Bagur, trukakiari. Kazajistango banderan arranoa jarri dugu. Bai? Eta ez edonolakoa, urre koloreko estepako arrano egalaria agertzen baita. Eneko Ruben bi pausutara gaude. Bai. 11.451 euro ditugu jokoan. Bueno, entzuten genuen hor, belarria jarrita izan dugulako, trukakia agertu da nien, Egiptorekin esate baterako zalantzak. Bai. Nik ez dakit arranoa agertzen den horretan, baina ez dakit... Arranoa edo lehoiaren artean zalantzak. Igual justo da bestea, baina...
baina, ez dakit, nagoz. Baina aldatxagatik, pues... Ba, ikusi egingo dugu. Egiptoko banderan lehoia agertzen da? Arranoa! Zambian beba, arranoa! Baina jakin, Neko eta Ruben, Niluzeko banderaren ikur bilakatu zaretela gaur. Sekulako saioa eginda finalera iritsi, 224 euro ere pilatu dituzu, Eta honek ez dauka etenik, aurrera egitea besterik ez da geratzen. Etxeko guztiak eskerrik asko erregatiarren! Agur, urreko arte!